Bueno, kaixo arratsaldean, hementxe gaude Zumaiako klubeko Arraun elkarteko lokalean, hain zuzen ere, Zumaiaren mutilen traineruaren entrenatzaileekin, Xanti Zabaleta, arratsaldean. Bai, kaixo, arratsaldeon. Zumuz hasi dugu denboraldia. Bueno, lanen gogor hasi gara, ze, temporada gogorra dator, eta pixka bat hasi berdu ja negutikan preparazio egiten, eta, bideratzen ja pixka bat udara begira. Momentu gogorrenak hauek izango dira pentsatzen dut, ez? Bai, urtaro hau da, ez? Hola, entrenamiento luzenak diana, gogorrenak, eta zailak ematekoa zeren, eta, kompetizio atletikan ez dago gauza hondirik, bai, descenson bat edo bestia egoten da, baina lana asko inberda bat ere konparazioi gabe eta kontrastatu gabe, orduan, gogorra egiten da. Kontutan hartu behar da, ez dakinaren nintzat nuski, hemen erran denboraldia udara nintzaten da, baina zuek urte osoan zehar zaudetela egurrean. Bi hilabete eskaseko oporraldiak eta gainontzean egurra, ez? Bai, egia da, mutilak egiten duen lana eta sakrifizio oso handia da, ez? Seginen azaroan entrenatzen, azkeneko astean, eta astean 6 egunetan entrenamendu egiten dute, bai eurila, bai euskila, bai aizia, eta beti arpegi hona jarritzen, ez? Da esateko gora epaitzeko dakoaten aktitudia, eta egia da, luzitzen du udara, baina udara aiatzeko luzitzea neguen sufritin berda, ez? Asko, ez? Bai. Konta guztu nola dira entrenamenduak? Genetikan, euria egiten duenan, euria egiten duela? Bai, daukagu planifikazio urte osorako, eta, epe ezberdinetan entrenamendu ezberdinak egiten dira, ez? Konzentratzen da batipat, gimnasioko entrenamentua, bai pesetan eta koordinazioariketan, eta gero, ergometroa edo korrika, pixkat entrenamentu aerobiko egiteko, eta gero jazte bukaretan pixka bat sartzen degea negun espezifiko egiten uretan, ze, eguna nola motza da neguan, ez daukagu beste aukerarik, ez? Orduan, lan batetan eta iganetan, aleketak gehienetan juten gara uretan. Da gero, fetxa gaurra jote dan bezala, eguna luzatzen juten dan bezala, astegunetan gustatzen ditugu egun batzuk ere bai uretan, eta pixkenaka udara jatu arte. Konpromiso era batekoa da, ez hemen egun etorri behar da, urtean zehar, zer du Arraunak? Zer duen, ni beti Arraunak bizi izan dut txikitatikan, eta erakartzen zaitu itxasoko lotura hori, taldeko lana, taldeen relazio hau, askotan egun txarrakin etortzea, da launekin entrenatzezu eta egun txar hori pasatzen zaizu, eta dezagogatzen zea, bestetan arrebizatea, da beste bat egin animatu bazaten duzu. Gero, objektibo batzu markatzen dira, eta haiek lortzeko jartzen da objektibo hori, lortzean ematen satisfazioa beti eskertzeko izatea, eta azken finean lagun arteko lotura hori izaten da. Zenturretan uste duzu baloratua dagoela behar bezain beste kirolau? Ez, ni pensatzen ez, hemen dagoen sakrifizioarekin ez da pentsatu, ez da jaten, ez da erdira ere konpensatzeko, ez? Baina, beste konpensazio emozionala egoten dira eta horrekin konformatu behar. Eutxi horri. Ze itxura dauka horten taldeak, Xanti? Itxura oso antzekoa azkeneko 2 urtetan bezala, ez? Izan ditugu iazeko taletikan 6 baja, udalako taletikan, eta, inkorporazio berrik egon dira, ez da? Egon dira juvenileko maiatikan 3 mutilak, eta gero beste 3 mutil daude lehen urtean hasi zianak Arraunen eta pixka udalako deskarte hortan ez ziren sartu, eta berriz 24 talde bat osatu dugu, humila eta langilea, ez da? Eta, espektatiba betiko izango da, ez? Zumaiako xume bada, eta azken finean, haren lehenengo objektiboa kategoria eustea, ez? Aldaketa gutxi izan da beraz, ez taldean? Bai, ez, gutxi. Ni nahi izango nuke gehi izatea eta jende gehi izatea, baina kirola gorra da eta krisian gaude. Eta krisian gaude, bai, da mezenazgoa ere oso zaila dago, da, problema asko daude, ez da. Taldean aldaketa asko ez Arraunari dagokienez, baina trainerua aldatu duzue, platanito famosoa. Bai, modan jarri zan azkeneko temporadan traineru berri hori, diseinu berri hori, aukera izan genuen ere probatzeko aste betean San Juanena, eta guztera hartzen ginean arekin, eta klubeak esfortza handia egin ditu ekonomikoki, baita ere herriak, eta esan behar eskerrak eman kolaboratzen nahi dela oso ondo traineru berri hori lortzeko enean, eta bai, esperantza dugu, eta esperantza baino gehiago, ez da, ja fetxa jarrita dago noiz etorreko da, eta pentsatzen du martxoaldean erdialdean da izango dugula hemen ja gure pabelioan traineru berri hori, eta lehen bailen aztegian lanen. Eta zer ematen du traineru horrek? Gauzoa da, traineru berria dela, eta materiala berria danen bakarrik berri esateatik materiala ona da, ez da.
Eta, bueno, ezaugarri batzu badauzka beste erekiko, eta batipat nabarmendu egin dezakegunak gehiena da, adibidez, ziagoago maniobretan da, asko irabazten dula, Eta gero, asko ezin dizut ezan, Ni ez dut asko probatu, ez dut izan denbora asko probatzeko eta nire konklusioak ateratzeko, baina, bueno, klube danak hartzen nahi dira ere bai, eta zehasegatik izango da. Prestatzaile fisiko berria ere bai, ez? Bai. Gari Fullaondo, ez? Bai, Gari Fullaondo, bea bizkaitarra da. Gonbidatu inionea osatzen zen gure taldekin lan egitea, da, bueno, adostu genuen akordioa, eta, bueno, hementxe nahi talde lanen ere bai hori. Bueno, iaz playoffen entzuzen ioten mailari, arrakastatzen duerteke, akigulako zu maila klub humila gela, ez? Azkenean helburua hori zen, akaso nahi baino gehiago sufrituta, baina azkenean helburua lortuta. Aurten, ezagit, ezin da helburua, aurrera pausua ematea espero duzue? Lehen esan dizuten bezala, aurrera paso hori ematea gustuko izango nuke, baina esan dizut, 6 baja izan ditugula eta kualitatiboki baja garrantzitsuak izan dira. Orduan aurrera paso emateko hori oztopa handi izan da, ezta? Orduan berriz etorri zaigu arraunari berria, berriz hasi behar dugu formatzen, berriz behar dugu taldia integratu eta berriz lanen hasi. Zenbatean joko atzera paso emango egiten eta zenbateako aurrera pasoa, ez dakit. Baina lan gogorra egin behar dugula, seguru dakit, zeren eta iaz jetxidan trainerua zierbana izan da eta hio dana izan da Orio, ez? Da Orio referente importantia da eta futbolen argoten jarrita Real Madrid bat izango balitzake bezala. Orduan gertatzena da, datorren urteako etxai saio dala saiesteko. Da, bueno, pentsatzen nola, esatezu, bueno, hemen problemik ez dago, lana seri egin behar da eta aplikatu. Zein uste duzu dira zure taldearen, Zumaiako traineruaren indargunak? Birtuteak edo? Bertuteak gehiena, batipat aldagela, ezta? Aldagelako ambientea, elkarrekiko errespetua, beraien konpromisua kluberekiko eta beste balore humano batzuk ere bai. Eta hobetu beharrekoak gehien bat? Hobetu? Ni pentsatzen beti dana hobetu dezakegula eta konkretoki zoze balima ni pentsatzen hobetzia dela elkarrekin lanen jarraitzea eta hori mantentzea dela hobetzia. Bueno, Xanti, zure 3. urtea da, ez? Klubean okorrez banago? Zer modu sentitzen zara? Herrian, klubean? Bueno, identifikatua dagoeneko, pentsatzen dut? Klubean ja integratuta nago, hortarako laun bat izan dut ona, Joseba, beti ondan erekin, da pixat beak sartu nago hemengo pentsaeran eta nola funtzionatzen duen pixka bat, eta gero, 2 urte lan egin da gero, asko ikasten da, ezta? Eta, bueno, direktibakin oso sinkronizatuta sentitzen naiz, eta herri mailan, pentsatzen herria guztua dola nerekin, ez? Bestela, etzan antzemango, egon danko estazioa treneroa bilatzeko, ze konportaera izan da, ez, herriena. Eta proiektuarekin identifikatua pentsatzen dut, ez? Bai, beti. Etxeko jendea, Bai, gustatzen zaiz, oso erakargarria da, exigentzia handia dazka eta erretzen du, baina gero satisfazioak ere asko hobeago izaten dira. Bueno, pixkanak amaitzen goaz, baina lehenbizi, entrenatzaile moduan zeintzu dira zure ardura nagusiak, edo beste modura batera galdetuta, zer da arraun talde bateko entrenatzaile izatearen alderdirik zailena? Alderdi zailena? Hola, oso galdera zaila erantzutekoa, ezta? Ikuspuntu asko daude, garrantzia handia dauzkatena, bai teknikoki, bai lan egiteko eran, bai jendia tratatzeko eran, eta ni pentsatzen dana garrantzitsua izateala, ez? Eta izan behar dela, pentsatzen irekia berekiko eta komunikazio baten barrun ibili behar dela. Momentu zailetan motivazioari ustea, akaso? Zagit esan dugu, konpromezu handia da, pentsatzen duen jendeak noiz behinka bajoiak izango dituela, eta horri presioa izan ditu emutila gainen, eta gaztek izanik hori gehiago antzematen da. Baina, bueno, ni aldudan gehienak responsabiliadore neronek hartzen dut, eta aldeinean ez dute trasladatzen taldeari, eta taldeari bakarrik nahi dio trasladatu konfiantza, eta behai ezin izteko behiteuen lanen. Ziru zen zaizu, oraindik ez da ziurra, baina badirudi aurten San Miguel Liga Bartzelonan hasiko dela. Bueno, gauza polita da, ez? Eta lehengo baten, medio baten galetu zidaten, ez iritsi zaiten, kanpo hartetzea hori. Eta niza erantzuna berdina emango zut. Nik oso ondo iritsi zait, kanpo hartetzea eta hori dana, baina beti sostenigarri baten barruan, ezta? Ez zait iritzen bidezkoa, kanpoan ibiltzea eta gero hipotekatzea presupuestoak eta hori danak.
Eta nahi oso ondo iruditzen zait, behin eta ekilibroa baldin badago, bai gastuan eta bai posibilitateen artean, ez? Ekilibrioa behar da, ez? Hori. Aurreko iniziatibak ere ikusi ditugu batzuk ez ziren oso ondo atera, egia da beste modu batekoak izan zirela, ez? Burdeosekoa eta bar. Bai, pentsatu nahi dut horiek esperientzik izan diala ikasteko, eta oan goazten esperientzi berri honetara, esperientzia hori danak aplikatzea eta inongo arazorik ez egotea, ezta? Erki Xanti, eskerrik asko gure batik, eta lehenbizi baitaren oski amaitu baino lehen, aurten zein helburu jartzen duzu, berriz erratuko dizut. Lehen erantzun dizut dezela, maila eusteari eta disfrutatzea temporada batian. Erki Xanti Zabaleta, eskerrik asko gure batik, eta eutxi horri. Bale, azuiri bai. Eskerrik asko.